Ongi etorri denari Xaloa Telebistako soinu eta doinu saiora. Gaur kontan, Iruña etorri ga ezkutu taldeko kidekin kontu batzuk egiteko. Ia zer duen kontatzeko, guazen! This is a sale. Please come in. There is everything you need. You just have to buy it. I saw my soul, I saw my body, I saw my fears, I saw my dreams, I saw my thoughts, I saw my pain. I'm so loud. I saw my soul, I saw my body, I saw my fears, I saw my dreams, I saw my thoughts, I saw my pain. I'm getting happiness. You're never too old. Gaurko soinu eta doinu saioan Iruña etorri ga ezkutu taldeko kidekin elkartzeko. Duela urte pare bat hasi ziren elkartzen boskote bezala, eta beraien estiloa stonerra edo hardcorea izan ditezke. Come on, man up. Why so serious? Oh, you couldn't be the rent. Oh, are you hungry? Just breathe and relax, darling. I saw my soul, I saw my body, I saw my fears, I saw my dreams, I saw my thoughts, I saw my pain. I'm so loud. I saw my soul, I saw my body, I saw my fears, I saw my dreams, I saw my thoughts, I saw my pain. I'm getting happiness. Those limitations, they don't exist. You create your own reality. This little rainbow pill is gonna make me ill. But happiness is so cheap. Just go for it, girl. Go for it. Go for it. It's a wonderful, wonderful, wonderful world. This is a wonderful, wonderful, wonderful world. I saw my soul, I saw my body, saw my feet, I saw my dream, I saw my foot, I saw my pain. I'm so loud. I saw my soul, I saw my body, saw my feet, I saw my dreams, I saw my foot, I saw my pain. I'm getting happiness. Noiz eta nola sortu zen ezkutu taldea? Esango nuke, hasi zela 2022ko urte bukaeran, hori izan daiteke data ofiziala. Guk, mutilok bagenuen beste talde bat, orain dela ja urte batzu sortu genuna. Eta, eman genituen kontzertu gutxi batzu, baina azkenan ikusi genuen ez zuela aurrera egiten, eta erabaki genuen bertan bera uztea. Nola izan azun taldek? Bai, Kizama. Kizama. Bai. Eta, egon ginen denboratxo bat geldirik, eta azkenan, elkartu ginen abeslariak egin zuen beste bide bat, bai? Eta besteok elkartu ginen, eta erabaki genuen beste proiektu bat egin genuela. Orduan, Urrizak esan zigun, baukat lagun bat, ezagutzen dut, igual interesa izan dezakena, enkajatu dezakela. Gu bere garaian egiten genuen hardcore nahiko gogorra, eta, honekin helburua zen jarraitzea pixka bide horretatik, baina igual zeozer melodikoagoa egita. Eta, horrela ezagutu genuen Karla, egun batean taberna batean bildu ginen, eta ez dakit, nik uste dut 20 minututan ja erabaki genuela ezkutuko parte izaten egin genuela. Eta ze helbururekin sortu zinuen taldea? Ez genuen hemen helburu berezirik, musika egiten jarraitu nahi genuela, hori argi daukagu. Geratu itzegon pixkat frustrazioa aurreko taldearekin, diska bat atera genuelako, eta ez genuelako aukerarik izan apenas aurkezteko, orduan esan genuen, beste proiektu bat egingo dugu, aterako dena, eta listo, horrekin aurrera. Osongi, eta taldekideak zarete zuek bostak, ez da? Ze adintarte duzue gutxura bera? A ber. Ez. Gaztena ni naiz, 27 urte ditut, eta gero, Karla ditu 29, Urrizak 30, 31 eta 33. 32.
hoi da. Osongi, eta baduzue filosofia konkretu bat ez da egiten, ensaiora etortzeko garaien, konposatzeko garaien, edo kontzertutara joateko garaien? Ez dakit, enuke esango ezer sistematizaturi dugunik. Egia da, kantak egiterako momentuan nahiko modu arina sortzen ditugula. Azkenan, eramaten dugu ideia bat, bai, gutako batzuk badaukagu aukera grabatzeko etxean, bai, orduan. Bintzat, bozeto bat grabatzen dugu, bidaltzen dugu, venga, honekin zazeringo dugu, venga, aurrera. Joazen pixkate aldatzera, bai, pixkate gure estilora eramatera. Gero Karlak bere letra zoragarriak sartzen ditu. Eta horrekin egiten dugu aurrera, bai. Orain arte, egia esan da, gutxitan jarri gara denok batera hemen zerotik gauzak sortzen, baina horrek ere eman du aukera gauzak arinago ateratzeko, eta modu horretan ere, urtebeteko epean diska bat ateratzeko aukera izan dugu. Eta zein die hemen etxeko lanak egiten dituen jende hau? Nik uste bakoitza daukala bere, ez dakit. Bakoitza lan badauka edo hainbat lan ditu, adibidez, esango nuke aurreneko bozetoak igual egiten ditugu lan Torin eta bion artean. Gero, letra Karlak egiten ditu, bai, Urrizak sartzen dio bere erretokea, ze normalean sartzen ditugu hasierako bozetoetan bateria midiak eta Urrizak esaten digu ez. Hau ez da. Sartu dituzu hemen. Ez dakit, 6 hanka eta 6 beso dituen persona bate jotzeko bateriak. Bai, eta Aritzek ere sartzitu kriston solo zoragarriak. Ordaman ematen dio bere rolloa, bere efektu guapuekin. Eta gero da, ezkutuko tesorera, eta hori da oso garrantzitsua. Ze bestela izango litzateke zoratzeko. Eta repertorioko abesti guztik zuenak dien, bersio bat sartzen duzuen kontzertutan edo? Bai, momentu honetan esango nuke gure repertoria erdia direla gure kantak, eta beste erdia bersioak. Eta bersioen artean aurkitu ditzakegu Berritxarrak, Linkin Park, Sorku, Nekon. Egia da, ez dakit, Kuraiare jotzen dugu bastante, esan nuke, 2000 hamarkadako estilo horretara, ez da? Ez dakit nola konsideratu. Guk ere ez dakigu zer musika estilo egiten dugu edo nola izendatu. Pues hori da galdera hurrengoa. Aiatu barra hemen konklusio batera zein da zuen estiloa. Horbeten nahi du erantzun. Ez dakigu. Nik ez dakit zer galdetzen didate eta ez dakit zer egiten dugun, baina beste egunean norbaitek esan zuen metal pop, metal astore, hardcore melodiko, ez dakigu. Nik oraindik ez dakit zer egiten dugun, baina nahi duguna eta hori da nahikoa, ez? Eta repertoria euskeraz da? Gurea bai, gure abestiak gehienak euskeraz, badugu bat ingeles dena, eta gero orain egiten ari dugun abesti berriak ere badago baten bate erderaz, eta holan. Eta gero egiten ditugunak ingelesez eta euskeraz denak. Eta erderaz ere. Eta zer topatu dezakegu zuzala letrista, ezkutuko letretan, zer topatu dezakegu? Barne piztiak, justo epearen izena. Bai, ez dakit, oso modu organikoan atera dira epean agertzen diren abestien letrak, bai. Beldurrak, aserretzen dian gauzak, ez dakit, pixkat, bai, holan. Osongi, eta ensaiatzen duzu hemen on-off estudioa den, ensaio lokaletan? Bai. Aldugun moduan, Eta betianik hemen ensaiatu duzu, Hau hemen hasi zinetan ensaiatzen ere bai, ez da? Bai, bereiek jazeuden hemen, zenbat denbora. Ez dakit, 6 urte edo 7 urte. Eta ni sartu nintzen eta ja zegoen horrela, Oiategia ja bazegoen. Osongi, eta zer motibatzen zaitu azkenen, honek guzti hau talde bat eukitzena, bada gastu bat, bada esfortzu bat eta denbora bat. Zerek esango zinukea motibatzen zaituela elkartzeko, eta azkenen, denan ardura da, talde txiki bat daukezunen, zuza konposatzen dona, zuza kontzertuk lotzen ditona, zerek motibatzen zaitue guzti hortara? Galdera hau nahiko ez dakit personala dela esango nuke, nire iritzia emango dut, gero norbeteneko balu partekatu. Ez dakit, nire motibatzen diana, ez jaz da bakarrik ensaiatzea, da elkartzea, gure artean. Ez dakit, esango nuke aspaldi ez dudala horrelako sentsazio bat izan talde batekin, bai, elkartu nahi izatea, bakarrik elkartzeagatik, eta
Badut buruan, nik uste dut, geratu itzaidan esaldi bat aritzek esan zuena, eta da, ja, oza, profesionalak edo ontaz biziko ez garela argi daukagu. Bai, orduan, joder, ongi pasatzen ez badugu, honek ez du zentzurik. Orduan, ongi pasatzea nik uste dut dela helburu nagusiena. Bai. Osongi, baten batek nahi du beste zerbait bota, beretzako beste zerbait da. Eske, osea, uste dut gustora gaudela eta jazta, ez? Osea, nire partetik adibidez, osea, beste taldeak ditudanez eta, bueno, guztiok ditugu beste proiektu batzuk. Baina da, niretzat pertsonalki zerbait desberdina egitea, mundu berri bat ireki zait, en plan, ez nago ohituta. Distortziora igual, ez da? Hori da, baina para nada. Orduan, baina gehien bat Txebek esan duen bezala, eske gustora gaude, denbora pasa nahi dugu elkarrekin, orduan hori da basean ikustez. Eta bazabiltzetara beste proiektu baten esan duzu, ez da? Zu adibidez, Karla, ze proiektu gehiotan zabiltzat? Bueno, ni musika nago pues, zaunka eta meloketon giganterekin, Bizarraldeko bitalde. Bendaranoa bentatik nator, bentan da nire hoa. Hango arrosak abelinetan hartu du amodioa. Bentaranoa bentatik nator, bentan da nire hoa. Hango arrosak abelinetan hartu du amodioa. Llorando está la pastora en la muga de Ibardín, el guardia civil enfrente le apunta con su fusil. Déjeme bajar al valle tras la oveja que perdí. Déjeme que si la pierdo, ¿qué será después de mí? El guardia civil le dice que la muga está ahí, que las leyes le prohíben pasarse a otro país. Muéstreme su pasaporte, mire, no lo tengo aquí. Muéstreme sus credenciales, sin credenciales nadie. Dice la pastora Quispe, las leyes de Madrid son dictadas y no saben de la oveja que perdí. Calle hay un pueblo como el mío que está aquí. En el valle hablan la lengua que aprendí cuando nací. Porque vienen de tan lejos, guardados con su fusil, a esta tierra que ya tiene unas leyes para sí. Váyase usted a otra parte, que somos gente feliz. Vaya a imponer en su suelo esas leyes de Madrid. Llorando está la pastora de la muga de Ibardín, el guardia civil enfrente le apunta con su fusil. Llorando está la pastora de la muga de Ibardín, el guardia civil enfrente le apunta con su fusil. Agua para mamá. 1, 2, 3, Ole. ¡Ole! Ole. ¡Abrazo! Ba, Xulora eta Bioke aingura taldean, gaude.
Eta gero nik aparte daukat proiektu pertsonal bat, puntu eta koma, noiz benka rapatzen doala, eta gero goten da kriston isilunea, baina bueno, bai jarratzen doala horrekin. Oso ongi. Eta esango zenuke zuen taldein bereizgarri bat, badaukela bereizgarri bat ez dakit, formatuangatik, instrumentu aldetik, soinu aldetik. Txatxatxatxan. Nik esango nuke nahiko aleatorioa dela, osea, bueno, nik ez dut sentitzen egiten dugula zerbait oso itxita, osea, azkenean beraiek bidaltzen didate base batzuk musika baseak, eta nik egiten dut nahi dudana. Orduan ez dago, eta ez daukat kultura musikal metaleroa edo hardcore eta orduan egiten dut nahi dudana. Orduan hori nik uste ematen digula bizkat, no sé cómo explicarlo, pero que sea... zakit. Bai, malguagoa edo zabalagoa, ezta? Ez da zerbait, osea, super claro, eta beste Anitzagoa. guztiak antzekoak eta, no sé. No sé. Horrekin bururatu zait estilo berri bat, random rock. Random rock gara, eta ez dago aitzakirik gu ez entzuteko ze denetarik egiten dugu. Balio ezak ez da? Eta zeren influentziak topatu ditezke ezkutun? Azkenen hau bai dela superpersonala, baina bueno, hola batzuk Bai. izateatik. Eta nik uste dut hori sumatu daitekela asko norberak proposatzen dituen ideietan. Nik adibidez jotzen dut bastante punkorera, bai? Bazakit, joten baldin bagara Euskal Herritik kanpo topatu dezakegu adibidez Comeback Kid. Eta Euskal Herri mailan Kuraia, Ekon ere bastante, bai, pixkat metaleragoa. Ez dakit zuek. Ez dakit. Jo eta referentzia. Bai, baina, eske nabaritzen da, nik uste referentzia horiek. Dale. Eta zailtasunak, topatu dituzuen zailtasunak, azkenen, bueno, bide motza daukezu, baina bai proiektu gehiotan ibili izateala. Esango izot adibidez bat, elkarrizketaotan ateratzen nahi zeitena dela ensaio lokalan kontue. Herritan ez dago arazorik, baina hirietan bai ordaindu behar dela, batzuk esaten du garesti dela, edo ez dagoela lekue derantzako. Adibidez, baina ze zailtasun topatu dituzue bideo honetan. Nik uste dut hori izan daitekela bat. Azkenan guretzat zuk lehen esan duzun bezala, hau ez dakit gastu edo inbertsioa den. Baina norberaren boltsigotik ateratzen da, eta bueno, momentuz atera zaizkion kontzertuekin ez dakit kubritu ezakegun, bai, orain arte gastatutako diru guztia. Hori bat, gero esango nuke igual gure estilo, ez dakit, pixkat metalero hori kontutan hartuz, igual jendea ez dela horrenbeste gure ganatzen, bai. Baude estilo batzuk, ez dakit nola esan, entzungarriagoak edo bentsat zabalduagoak, jendeari normalan gehiago gustatzen zaiona edo gehiago hurbiltzen dena. Gurea, esango nuke ez dela hala, ez gaude rock eta metalaren garaian, bai, zoritxarrez. Bai, estonari dagokionez ez, bueno, pues, gaur egungoa ez da duela 10 urtekoa, eta estilo aldaketare bai hor zea importante bada ez, aldagai garrantzitsu bat. Ze iritzi horrekiko? Bai, bueno, nik uste dut batetik dagoela, igual, ni bai somatzen dut, gu gaztea ginenean antzematen zen edo hor zegoen zirkuito bat, oso bizia zena gainera, pues, kale kontzertuak, tabernetan kontzertuak, gaztetxeetan zegoen musika zirkuito hori, nik uste dut galdu dela edo galtzen ari dela, igual ere, pues, testu inguru sozial eta politiko baten, berri baten ondorio izan daitekena, eta beste paradigma bat eraiki dela, igual oso oinarrituta edo aretoetan, eta nolabait zirkuito oso profesionalizatu batean, edo ja, pues, espazio oso xumeetan edo txikietan, edo zailtasun asko dituztenak olako kontzertuak edo antolatzeko, ez guri ere gertatu zaigu, inkluso lehengo aurreko taldearekin, jo izan dugu areto batzuetan, pues, kabaz edo, inkluso gaztetxe batean jo aurretik, eta berez gure espazio naturala bestea da, baina, bueno, igual, zirkuito hori galdu delako, ez, eta horrela talde ertainendako oso, emankorra ziren espazio horiek galdu direlako.
Eta gero, pues, bueno, nik uste zentzu horretan ere referentziak eta bere garaian zeuden erreferente batzuk igual ere aldatzen joan direla, igual ere testuinguru hori pues, politiko batekin lotutako musika estilo batzuk distortzio handiarekin eta musika eta eduki oso agresiboekin eta segurazki hori aldatzen joan denean ere, pues, ez dakit estilo berriak eta influentzia berriak sartzen joan dira, nire iritzi partikularra da, asumo yo la responsabilidad. Badagoela ere puntu bat globalizazio kulturale baten ondorio dena, ez? Eta referentziak, simboloak, ez dakit, estetikak, estiloak eta ez soilik, eta gainera aberatsa iruditzen zait horiek hartu eta edukia, ez, txertatu. Baina, bueno, uste dut ere horren ondori izan daitekeela nolabait. Ba, bueno, eszena hauetan ematen ari den paradigma aldaketa hori, ez nolabait esateko. Oso ongi eta, talde bezala, esango zenuke haure bai oso erantzun personala izan diteke, baina, bueno, amets bat iruditzen zaizu eduki ezakezuena denak komunen, izan ditekeena jotzea edo leku konkretu baten jotzea adibidez. Txalet bat piztinarekin, Ensaiatzeko. Ba, ez dakit. Nik adibidez, orain dela denboratxo bat, pentsatzen nuen atortxurrok bezalako festival batean jotzea izango litzatekela da, hostia, hor jende zapilaren aurrean. Eta, hombre, aukera hori izango bageno, noskin nire partetik baietz esango nuke. Baina hartu naiz asko betetzen diatela ere espazio txikiek, bai, txikitasun hori, justo benetan gu ikustera datorren jendearekin, bai, eta ez bastakit 500 pertsona egon daitezken espazio batzuk, non bakoitza dagoen bere kubatarekin. Bai, urrengo taldea asteko esperoan, ez? Hori da, bai. Ez dakit, espazio txiki horiek ere bastante betetzen daute ni. Eta etorkizunari begira, nik ez dut espektatibarik, ez dakit, lehen esan dudan bezala, nik ez dut espero hau ontaz bizitzea, bai. Baina bai musika egiten jarraitzea eta bai gure hartan daukagun rollo hau mantentzea. Oso ongi eta bukatzeko esan nahi duzuen zerbait badagoela esan gabe zuzteatik behintzat? Tipo telefono zenbakie? Kontratazio erekita. Zakit, pues igual ni bai esanen nuke hau bezalako ekimenak oso eskertzekoak direla, ez? Nik uste dut ere badirela baliabide bat gu sortu nahi dugun, ez? Pues ez dakit, guretzat sortzea garrantzitsua da eta hori jasangarria izatea garrantzitsua da eta horretarako pues bueno, visibilitatea, jendea entzuteak eta bar ezinbesteko faktoreak dira eta bueno, pues hau bezalako ekimenak nik uste igual ez direla baloratzen, baloratu behar diren bezain beste, baina oso garrantzitsuak, eskertzekoak eta nik uste dut kontuan hartzekoak badirela ere musika eszena honen komponente garrantzitsu bat eta eskerrik asko. Eskerrik asko zueri.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.